Aitor Aritz eta EH1 psikologia irakasle da, eta gure psikologoare bada. Aitor, egunon zer moduz? Kaixo, Manu, egunon, oso ondo. Zure ikasleak zer urduri, orain azterketetan izango dira, edo nola da kontua? Bueno, azterketa garrantzitsuenak amaiturik, eta orain ja ekainean, urtarrilean eta genditu gabekoai eta aurre egin behar, beraz, horiek, igual urduriago ongo dira, baina tira, eta gero gradu amaierako lanak eta amaitzen, eta hortxe, bai. Urduritasun ondiko garaiak izaten dira hauek, ekainekoak, unibertsitatean, eta hezkuntzan orokorrean, gero amabitan hitz egingo dugu, bi gazte izango dira gurekin, oso gazteak datorren urtean unibertsitatean ikasi nahiko luketenak, eta egun hauetan ibarko diote aurre unibertsitatean sartzeko azterketari. Bueno, gu gari batean selektibitatea ditzen genion. Bai. Orain uste dut izena USE duela, unibertsitatean sartzeko ebaluaketa edo uste dut, USE. Bai, zen momentu zaila, Zer horretzapen dokazuzuk, Aitor? Ni oso gaizki pasa nuen, oso gaizki pasa nuen, gainera zalantza askorekin, ez nekin oso ondo zer egin behar nuen, eta egun batean jokatu behar izatea urkasturte guztien egindako, edo azkeneko urteetan egindako esfortzua da azterketa batzuetan jokatzea, oso gaizki pasa nuen, baina batzen ez, idatzi bat egin nuela, Eusko Jaurlaritzari zuzendu nahi nion, esan ez, tala bidezkoa, eta olako garai hartan errebindikazio prozesua sartutan. Zer, 17 urterekin idatzi bat bidali zenuen Jaurlaritzara. Idatzia egin duen, esanez eta argumentatu zergatik etzan bidezko arroloko azterketa bat egitea, eta nola zenbat aldagai ziren oztopatzen zutela pertsonaren ezagutza eta blokeatzen zuela, eta azkenan idatzia, hortxe daukat gordeta karpeta batean, ez nuen azkenan bidali. Etzen bidali. Nuelako, baino tira, idatzi nuen, eskatu nuen, barruan neukana bai. Estres handiko eguna dira hauek. Bai. Bueno, Aitor, nola sortzen da, aztertu ezagun gaurko gaia, nola sortzen da eta zer da kateak askatuz izeneko programa? Begira, ikastetxe desberdinetatik jasotzen ari ginen psikologia fakultatean, ikasleen erabe batzuk ari zirela erakusten jokabide esan dezagun, ez dakit zailak edo komplikatuak, ez? Adibidez, gelan jokabide bortitzak edo batzuetan ere inkluso lapurretak edo drogekin arazoak, eta honen berrik izanik, ikasle batekin, sodazkide bat izan genuen, eta irakasle honek bertan gazte hauekin lan egiten zuna, esaten zuen, bere ardura nagusina zala, ikasle hauen egoera emozionala etzala bat ere ona, eta bere ustez, egunerokotasunean, izugarrizko oztopoa izaten zala, beraien egoera emozionala, eta irakasle honek ikastetxe bateko zuzendariarekin harremanetan jarri zigun, eta bilera bat izan genuen, eta bilera hori egin eta gero, egoera pixka eta aztertuta, programa garatzea erabaki genuen psikologia fakultatean. Eta zer da? Begira, ikasturte osoan zehar, astero psikologa bat ikasle esan dezagun, gatazkatxuekin edo bilduko litzateke gutxienez, 2 orduz, astero, eta psikologiako talde dinamikak erabiliko zituen, ez? Eta helburu izango zen, ikasle hauen autoesagutza, autoestimua, onarpena, erregulazio emozionala, batzutan ezin duten kontrolatu emozioak, eta bentsamenden erregulazioa, sustatzea, ez? Eta bilatzen duguna da, helburu horiek lortzen badira, aipatzen ditudan helburu horiek lortzen badira, ikasle hauen autokontzientzia eta beraien bizitzarekiko nolabaiteko ardura bultzatuko dugula, eta horrekin espero dugu ere aurrera egitea oztopatzen dieten kateak askatzen lagunduko diegula, ez? Eta horregatik ditu dugu kateak askatuz programa. Ze gazte motarako dago pensatua programa? Esan duzu ikasle gatazkatsuak. Programa honek aipatutako helburuak betetzeko beharra duten ikasle ororentzat dela esan genezake, ez? Aipatzen nuen, autoesagutza, autoestima, onarpena, regulazio emozionala, bale? Baina, tira, egia esan programaren oinarria edo filosofia, bizitza komplikatuak eta erreitate gordina duten ikasleentzako dago zuzenduta, ez? Eta nolabait, beraien ikasketa prozesua egokitzeko zailtasuna duten ikasleentzat ere dago zuzenduta. Batzutan, gizartean, irakasleak, gurasoak, pentsatzen dugu ikasle derrigortuta daudela ikastera. Eta beraien arreta osoa
ikasketa prozesuan jarri behar dutela, ez? Baina egia esan, ikasle asko eta asko momentu oso delikatuetatik pasatzen ari dira, eta beraien bizitzetan, eta batzuetan nahiko izaten dute, egunero jeki eta ikasti dira joaten, ez? Bereziki ikasle hauetan jokatzen gara, eta bereziki ikasle hauentza dago pentsatuta programa hau. Bai. Bueno, oso beharrezkoa da horrelako programa bat, ez da? Bueno, eske bagituzte, ikusten ari gara, azken finean, zentro batzuetan, arazo batzuk agertzen ari direla, eta horrelako programak iruditzen zait oso onuragarriak izan daitezela bai ikasleentzako eta baita irakasleentzat, ez? Bai. Bai, ikaslek eskartuko dute, irakaslek ere bai, gurasoek ere bai, mundu guztiak eskartuko du, ezta? Bai. Ze horrelako programa bat azkenean, ikasle askok eta asko, aipatzen duen, ez? Ikusten dugu, egoera ekonomiko larrian daude etxean, edo gatazka handia izaten dute etxean, edo ama edo aita izaten dute, igual drogomenpeketasun batekin, edo buru osasun batekin, eta beste batzuk, ikusten ere gara banden asuntoa eta nola ari den zabaltzen, ez? Eta, karo, hezkuntza sistemak azkenean ikasteko aukera ematen badiete ere, ikasle asko bizitzanengatik oso presionatu eta sentitzen dira. Eta ezin dute da, ez? Sufrimenduz eta ulertezinasunez beteriko bizitza batean, beste ezer gehiago sartu, ez? Naiz eta, beraien etorkizunerako nahi izan, ez? Irakasle bat esaten zigun, ez? Baina gu esaten dugu, honetaz ikasten badute etorkizun lana izango dutela, ze lana badago, ez dakite iturgintza edo ikasten badute, ez? Baina, ze gertatzen da, batzuetan hain beteta daukate beraien barrena, ez dela ezer gehiago sartzen, ez? Eta horrelako programaekin bilatzen duguna da pixka bat, ustu, askatu, garbitu, eta lagundu ulertzen hartu dezaketela beraien bizitzaren jabetasuna, ez? Eta prozesu horretan pixka bat lagundu, eta esaten nuen bezala, sentitzen duten edo bizitzen duten kateetatik pixkat askatzen lagundu, sartu daitezen benetan ikasketa prozesuan eta eraiki dezaten etorkizun egoki bat beranduegi izan horretik edo, kalte ordainak ordaindu aurretik, ez? Bai. Bueno, normalean jartzen dugu etxeko lan bat egiteko, Aitor, baina gaur igual etxeko lana baino gehiago, igual gogoetarako gaia jarriko dugu gure entzulei, ezta? Ze entzulen artera egongo dira irakasleak, ikasleren bat edo beste ere igual izango da, ikasle izandakoak ere bai, akaso gure ikasleren bat bada, denborak baten duen perspektibarekin esaten duena, ni banintzen ikasle gatazkatxuietako bat, ezta? Desenteko lanak ematen dituena eskolan, eta beti nebilena liskarretan beste ikaskideekin, eta irakasleekin, eta ezta? Bai, eta bagituzte, horre, askotan psikologian esaten dugu, ez, bizitzan gertatzen direla, ez, momentu klabe batzuk, ez, eta zuk aipatzen zuen igual, entzunen artean egongo da, hori ez, norbait esatezuna bani oso okerni joan dena suspenditzen oso gatazkatxoa ez da, baina ez dakizte gertatu zitzaiton ere bizitzan, edo ez dakizte adinarekin ohartu nintzen, eta ze gertatu zitzaion, ez, ze momentutan bideratu zuen bere bizitza berriro ere, eta zuzendu zuen, ez, beste leku batetik, ardura hartuz bere bizitzari buruz, eta implikatuz, ez, bere ikasketa prozesuan, eta bere eraikuntza prozesuan, ez. Eta igual batzutan izango zen, erori egintzala, eta izugarrizko kolpe hartu zula, eta ez usteko bat, beste batzuetan, kontzientzia hartu zuela, edo gertakizun konkretu bat esan zion, ezin dut jarraitu, eta benga, zehatu behar naiz, eta aurrea egin behar dut. Nahi badute gurekin partekatu, polita izango litzateke, ze laguntzen die, ez, 15, 16 urteko ikasle hitz egiten diezunean, edo beste pertsonen aurrean jartzen diezunean, esaten zu begira, nik hartzelan bukatu nuen, eta hor kontatu nintzen, horrela jarraitzen baldin manun, nire bizitza galdin behar nula, ez? Horrelako ekintzak ere, egiten ditugunean horrelako dinamiketan asko laguntzen die eta laguntzen diok bizkat esnatzen eta kontzientzia hartzen inez ez dela berandu zure bizitzaren kontrola berreskuratzeko eta lotzen zaituzten kate eta askatzeko. Hori, eta zorionez gaur egun badaude bitartekoak eskoletan eta horrelako egoerei aurre egiteko, ze garai batean horien dela zer 20-30 urte ikasle gatazkatxuei zigorra jartzen zitzaien eta kito, ezta? Eta zaulazki bitarteko askorik ere zegoen, gaur egun zorionez beste modu batera jokatzen da, ezta? Badago, bitarteko gehiago daude, hori horrela da, Manu, ez dago zalantzarik,
gertatzen dena da batzutan irakasle askok ere geldetzen direla pixka galduta, ez dakitela oso ondola jokatu, eta batzutan, pues bueno, oharrak eta espedienteak erabiltzen dute, baina batzutan ez dakite oso ondola nola kokatu edo beste ikuspegitik begiratu ikasle batzuei, esaten bezala, ez batzutan ez duzu, hau gaiztoa da eta gatazkatxo da eta kitxo. Baina igual horren atzean daukagun errealitatea da etxean egoera oso latz bat, eta ama igual gartzelan dago, eta aita ez daukalanik, eta gainera jipoitzen dute, esatezu, baina nola, ez? Aldi egu lagundu beste ikuspegi batetik hartuz, eta, bueno, prozesu horretan, espero dugu, diseinatu dugun programa hau da lagungarri izatea. Kateak askatuz izeneko programa. Aitor Aritzeta, datorren astean segiko dugu.